Arratsaldeon guztioi, Euskal City saio bakoitzean bi euskaldun naparrak izango ditugu gonbidatu. Hona etorri horretik elkar ezagutzen ez zirenak. Bi herri ezberdinetakoak etorriko dira elkarrekin solastera, zertaz. Euskeraz, beraien herriez, ohiturez, afizioez, bitxikeriez, oso interesgarria izango da gaurko saioa ere. Beraz, geratu zaitezte gurekin, ez zarete damutuko. Arratsaldeon. Kaixo. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zu? Oso, ongi. Kontatu, nor zaitugu? Bueno, ni Julen naiz, Elizondokoa. Elizondokoa, oso herri euskalduna, beraz, euskeraz egiteko, aukera unitz esango dituzu? Bai, problemarik ez. Problemarik ez. Bai. Eta zertan zaude lanean? Irakaslea naiz, gizarte irakaslea eta dantza irakaslea. Eta euskeraz ematen dituzu klaseak edo? Dantza eskolak bai euskeraz, Bai. baina gizarte ingelesez irakasten dut. Bai. Ingelesez, bale. Orduan, dantzaria ere bazara, baina afizio edo profesional modu. Bueno, irakaslea zara, Bai. eta gero dantza egitera... Dantzatik berez, dantza tradizionaletik berez ezin baita bizi, irakasle behar dugu izan sos batzun ateratzeko, eta Bai. hola ibiltzen gara. Eta emanaldiak eta egiten dituzu edo ez, bakarrik klaseak? Bai. Bueno, ikasleekin emanaldiak gutxi, depende talderekin, ikastolakoekin gutxi izaten ditugu, baina gure dantza taldearekin gehiago, eta guk dantza talde bezala hainbertzi emanaldi izaten ditugu. Bale. Bueno, hemen euskeraz egiteko aukera aparta izango duzu, baita entz egiteko, nahi baduzu. Hori ondotik egin dugu, bai. Nik esaten dizu, espada. Animatzen zaren. Ikusiko dugun. Bueno, zure solas laguna ezagutzea besterik ez zaigu falta. Beraz, itxaron hemen mesedez. Bai, mi esker. Julen Fagoaga Leiza, Elizondokoa naiz, 25 urte ditut. Irakaslea eta dantza irakaslea. Nik uste biak aldi berean. Txikitan euskera ikasia, etxean ez dugu euskerarik egiten gurasoek ez baitakite, baina txiki-txikitatik egiten dudanez, biak. Dantzakidekin, ikasleekin, lagun artean saiatzen naiz albezain beste, eta familiaren parte batekin ere bai. Gustatuko litzateke mundu guztiarekin egin ahal izatez, bikotearekin, familiarekin, inguruko ezagunekin. Normalean zuka, saiatzen ari naiz pixkanaka ikasten ika, baina tokiaren arabera aldatzen baita, ez da baixa. Bai. Zonaldearen arabera, norrekin nagoen arabera, aldatzen da hitz egiteko manera. Herriko lagunekin modu batean, azken aldean nahiko kutsatua iparraldeko lagun desente ditu dalako, eta orduan haien solas batzuk hartzen ditut. Eta gero nire ikasleekin, dantza eta gizarte ikasleekin, ahalik eta garbien eta ahalik eta sinpleen. Nik uste baiet. Esango nuke Juan Antoni Urbeltz, adibidez, dantzaren inguruko ikerlari oso importantea, eta dantzaren basamortu kulturala 20. mende bukaeran betetzen lagundu duen pertsona oso interesgarria. Kaixo. Zer moduz? Nor zara zu? Ni Irati. Irati. Eta nondik zatoz? Txantreakoa naiz. Txantreakoa, barrio konfliktibokoa. Bai. Gustatzen zaiz, txantreakoek beti esaten duzue, txantrean bizi zaretela, inoiz Iruñan, ez? Oso auzozaleak zarete. Oso auzozaleak eta oso polita hori. Kotxetan eta teixa baduzue, orduan oso arro sentitzen zaretela. Bai, oso da herri izaera pixka bat. Bai. Oso polita da hori, gustatzen zait. Ni Errotxapean bizi naiz eta, badu. Baita ere Errotxapean. Bai. Baina ez dakide hor... Txantrea askoz gehiago, nik uste dut. Irakaslea zara,
Bai. Zer ikasgai ematen duzu? Latina eta grekoa ematen dut. Oso ongi. Bueno, euskeraz ematen duzu? Bai. Osa, latina eta grekoa? Latina eta grekoaz ez. Osea, euskeraz ematen dut. Euskeraz ematen dituzu klaseak, bale. Bueno, eta nola joaten zara gustora solastu nahi duzunean? Lagunekin edo... Gustora solastu nahi danean, pues tabernara, Txantreako edozein tabernara. Noski Txantrean, hori bai. Eta inoiz geratu alzara ez ezagun batekin mintza egiteko? Ba, ez, egia esan, ez. Ba, gaur izango duzu aukera? Bai. Aukera berria. Norbait ezagutzeko. Vale? Ba, aurkeztuko dizut zure solas laguna. Bale. Hemen baduzu, Jule. Apa. Zer baduz? Eta, esango dizut, zein den zuen erronka. Ba, zuen gauzetaz hitz egiteaz gain, ba, irakaskuntzaz eta txantreaz eta batez ere zuen herriko eta auzoko enbajadoreak izatea. Eta nik uste dut oso enbajadore onak izango zaretela. Beraz? Saiatuko. Saiatu, seguro. Venga, eskerrik asko agur. Irati Tapia. Txantreakoa naiz. 24. Irakaslea. Ba, erdizka, etxean betianik euskeraz, amarekin, baina aitarekin ez. Eta, bai, euskaldun zarra, berez. Amarekin, aizparekin, lagunekin gehiago nahiko nuke, baina bai, eta lanean ere, lankide guztiekin eta ikasleekin. Lankideekin, ikasleekin, lagunekin gehiago hitz egin nahiko nuke, baina baita ere askorekin eta aldudan guztiarekin. Ba, bikotearekin hitz egin nahiko nuke euskeraz, baita ere euskeraz dakiten lagun batzuekin, ja ohitura hartu dugula euskeraz ez hitz egitera, eta hori batez ere. Zukan, ikan ez dut inoiz ikasi eta nire etxean ikan hitz egin, hasi que zukan. Ez, etxeko euskalkia. Ba, justo Txantrean ez da posible euskeraz bizitzea guztiz. Komertzio txikietan ez da euskaraz hitz egiten eta beste lekuetan, orokorrean. Ba, adibidez, pentsatzen gaintzen bertsolariak adibidez, egiten dute oso gauza polita euskararekin. Ba, mendia gehiago gustatzen zaitz. Zer modu, ongi? Ondo? Nork esan entzigun hemen aurkituko ginenik. Bai, aspaldiko, oie. Zer modu, ongi dena? Bai, bueno, oraintxe lanean atope, baina... Zertan zabiltza? Irakaslea naiz. Irakaslea, nire bai? Bai. Eta non irakasten duzu? Ba, Iturrama institutoan eta latina eta grekoa irakasten dut. Eta zuk zer irakasten duzu? Ni naiz gizarte irakaslea, baina inglesez irakasten dut. Inglesez, Bai. Bale. 3. eta 4. DBH-en. Jo, 3. eta 4. Bai, salseroak. Zuk zer mailetan irakasten duzu? Nik 4. eta batxillergoan. Eta batxillergoan? Batxillergoan, bueno. 2 mailetan edo? Bai, 2 mailetan. Ere DBH baino hobea, ez? Bai, hobe bai, baina bueno... Suposatzen da dela nahi dutelako, ez? Bai, porque lehenengo batxillergoan ere helduak dirudite, baina bueno... Hortxe. Bai, eta arazo honitz aurrekin eta? Ba, bueno, nahiko, gutxinaka, eske gutxinaka doa, bai. Bai, nire lehen urtea da eta hola irakasle propio, beti ordezko bezala, eta ez da gauza bera. Ordezko zarenean lizentzia pixka bat duzu, baina irakasle zarenean ebili behar duzu pixka zorretza. Bai. Eta non bizi zara, ba, orain? Ba, Txantrean bizi naiz. Ah, beira, posi bezala. Ara, ni bizi naiz, bakizu, Akelarre kaleko zera... Bai, joder, pues ni ere hor. Ba, ni bizi naiz lesakan lehenengo zenbakian. Bai. Eta zu? Pues ni ere, hor ondoan. Osea, bizilaguna gara eta ez ginen duela... Ez, aspaldi zu ikusi gabe, bai. Normalean beti poteren batekin ikusten dugu elkar, ez? Bai, hori egia. Hola, besta giroan. Bai. Eta, nolatan hemendik? Hola, ni solaskide etorri naiz nire herria saltzera eta zu Txantrea saltzera. Bai, hori da, hori. Zuri ez dizut asko saldu behar, ja hor bizi bai, ni bertan bizi naiz duela urte bat. Baina, bueno. Eta nik Txantrea maite dut, bai, hola toki... Bai. Berexia, Joan behar da ezagutzen, porque...
Baina, bai, nik uste, ni horkoa naiz, ez naiz nor hori esateko igual. Baina da oso herrikoia, da oso giro polita. Tabernara zoaz eta tabernako mundu guztia ezagutzen duzu, osea... Bai, gauza polita, nik gustoko dut bertan dagoen giroa eta nik zerbakit bestak batez ere, ez? Tira hola da gauza xarmagarria. Bai. Iruña inguruko ez handienak, baina auzoetan igual izanen dira dauden handienetarikoak. Bai, gainera lehenengo festak Iruña herrian eta, bueno... Eta jendea gainera joaten da erraldoietara, kontzertuetara eta sekulako giroa. Hori bai, besta ederrak dira, baina ez dira gure bestak bezain poietak. Elizondon baitugu Santiagoak eta bestenaz Baztandarren biltzarra eta hori berdintzea, ez da... Baina zera, osea, zu jaio zinen Iruñan. Bai, ni zera, hazi eta ezi Iruñan, baina gurasoak Baztandarrak dira, Irurit eta Elizondokoak, bai. Eta asteburu guziek eta uda osoa, opor guziak eta beti han eman ditugu. Eta orduan, nik nire burua hangotza daukat. Bale, osea, hor laguna dituzu eta familia guztia, eta... Bai, gainera, oraitxe bera, ni naiz nire familia nukleoaren erbesteratu bakarra. Baztandik kanpo bizi dena, bai. Osea, horren gurasoak ere bizi dira hor. Denak han bizi dira, bai. Baina, zu bizi izan zara betidanik hor, edo... Ez, gurasoak hori duela 30 urte inguru ona etorri ziren, eta ondotik beti bizi izan dira ara begira, eta beti pentsatzen noiz joaten algaren, eta zorionez nik lana hemen neukan, eta ni hemen geratu naiz, eta haiek ara bueltatu. Eta non bizi zineten? Bizi ginen Iruñetik kanpo. Hasieran, txiki-txikitan bizi ginen San Zernin ondoan monasterio Urdasen, baina gero joan ginen Zuastira bizitzera hor peaje ondora. Bale, osea, herri moduko edo... urbanizazio guk, osea, niretako lo egiteko tokia zen gehien bat. Gero, beti ikastola eta herria hori zen nire bizitza guzia. Bai. Ondo. Herria batik. Bai, eta gero, azkenean, Baztango izateak, ematen dizu, txantrean bezalako esaten duzun xarma edo espiritu hori, ez? Herri baten parte sentitzea. Bai. Ez hori bakarrik. Hori, herri baina H maiuskulaz, ez? Ni Baztangoa naiz. Bai. Hombre, no seke, niri erraten didanean ia Iruñekoa naizen, ez, hortik naiz pasatzen, ez, ni Baztandarra naiz. Naiz eta batzutan ez den somatzen, ematen aditu dalako hilabeteak nire herria eta nire familia ikusi gabe, baina lana da, ez da. Bai, eta, Iruñan ere izango dituzula lagunak eta benetarik, eta, ez? Ikastolako hainbat lagun, gero dantza taldeko lagunak, eta bestelako ezagun eta lagunak ere bai, orduan, etxean gutxi egoten naiz. Igual horregatik ez dugu elkarri ikusi. Claro, eta txantrea orduan ez duzu asko zapaltzen, ez? Bai, arrauz gutxi. Biak. Gustuko dudana da batez ere gure zonaldean Baztanen daukagun Bagorra mendi edo gauza inguruan mendian zaudela eta hor fondoan hondartza eta itsasoa ikusten alduzula. Denetarik, musika klasikotik, heavy metalera, irlandar folka, estatubatuar folka, bai, panderoa jotzen dut, nola edo ala, eta txistua jotzen saiatzen naiz, eta, gero salsatzen ari naiz beste gauza batzuekin, baina oraindik ez dut jotzen. Bai, kostatzen zait ohitura hartzea, baina biziki maite dut. Horai baut pendiente oso liburu potoloa irakurtzen hasi nintzen, Sapiens deitzen da, eta gizakiaren historia eta oso galdera interesgarriak planteatzen ditu. Bai, txirrindularitzan ibiltzen naiz, hola afizio bezala, eta ofizio dantzaria arena daukat. Izugarri, bai. Maite dut alden bezain beste bidaiatzea, distantzia motzean edo luzean, berdin dit. Bai, azken bi bidaiak izan dituen uda honetan, bata Estatu Batuetara eta bestea Bretainiara. Eta, irakasle izateaz aparte, zer egiten duzu bizitzan? Ni? Ez du denbora askorik. Baina, dantzatzea asko gustatzen zait ere. Euskal dantzak ez, egiten du txabel dantza. Bai? Txabel dantza. Eta aurten hasi naiz, ez naiz esperta, ez. Eta disfrutatzea da helburua. Bai, baina pila gustatzen zait dantzatzea asko, bai, betianik.
Eta gero dantza integrala. A ber, gaur da, ja, bueno... Hori nik ez dut ulertzen zen. Dantza integrala da, emozioekin eta sentimenduekin dantzatzea. Osea, da, dantzaterapia bezala. Bai. Eta da oso interesgarria. Dantzariei gustatuko litzaizuke, bai. Bai. Hombre, nik dantza tradizionalak egiten ditut, euskal dantzak. Eta orduan, pixkat ezberdina da. Bai, oso ezberdina. Azken finean, guk ez dugu horren beste, nola esaten da, lirikotasuna lantzen, ez? Guk ez dugu historia bat kontatzen dantzaren bitartez. Gu bagara, hola, pixka filosofiko jarrita, bai, eta bagara simboloak dantzan, ez? Da, pixkat mistikoagoa, bada, herriaren momentu berezi bat, une berezi batean, eta horrek badu bere magia, ez? Bai, kristona, bai. Hombre, guk gero, adibidez, hartzen ditugu tokian tokiko dantzak eta kentzen ditugu beraien kontestutik, ez? Baina ikusten duzunean, nik zerrakit, kortesko dantzak, San Miguel egunean kortesen palotea doan baitan, badu edozin tokitan ikustea, baina indar gehiago. Hori, San Ferminetan hori dantzatzen da, ez? Foruen plazan edo? Bai, Foruen plazan izaten da, Iruñerriko dantzatalde guztiek, egiten dugu emanaldi bat elkarrekin, ez dakit 10-12 dantzatalde garen, eta denok aldi berean dantzatzen ditugu dantza... Bai, eske ni egon izan naiz, eta emozioa sentitzen da hor giroan, pila bat. Hori ederra da, baina zinez ederragoa da, nik zer dakit, San Ferminetan oraindik ezin dut pentsatu une batekin, baina tokian adibidez, berara joan, eta berako bordondantza eta makildantzak ikustea herriko jaien egun potoloan, herriko jende guztiarekin, eta propio ongi jantzita, eta horrek duen daukan indarra sentitzen da. Edo zuberoan maskaradak ikustea igandero herri ezberdin batean. Nien ez nio baina joan nahiko nuke, bai. Bai, joan zaitez, pastoral batera jatea baina hobea da. Bueno, hobea ez ezberdina, pastoralak oso luzeak dira, eta batzutan ez dira horren entretenigarriak. Ja, bai, hori esan diate, nik nahiko nuke, noiz bait. Justo aizpa eta ama joan ziren Etxalarren egontzen pastorala. Bai, egontzen bai, Carmen Etxalarrekoa, bai. Eta egon ziren, eta oso polita izan zela, eta... Nik asteburu horretan ezin nuen, kanpoan ninda ondantzan, Tarragonan, baina aurten ikusi dut nire xiuratar pastoralen artean lehenengoa, Joanikot, gero hemen Iruñan eman zen, urriaren 10ean uste dut, edo okerrez banabil, eta itzela izan zen. Justo bidai batetik bueltatuta, arras nekatua, gau pasan ez, baina bestondoarekin joan nintzen, eta sartu nintzen oso nekatua, eta testua horren ona zen, non iratzarri nintzen ez. Osea, manengoen irakurtzen eta jarraitzen eta dantzak ikusten eta kantuak pasada bandola kantatzen zuten eta merezi du benetan pastoral bat ikustea. Bai, joango naiz, bai. Eta bestetik, hoixe, nik zu bezala, demorik ez dut, eta beti dantzarekin, dantza eskolak ematen, edo ensaioak, edo ensaio gehiago, edo emanaldiak, bai. Batzutan, nire buruari galdetzen diot ez ote dudan sobera dantzatzen. Inoiz ez da sobera dantzatzen. Bai, hori egia da, baina... Ni beti nago, baita ere, dantza, esaten dizu dana. Gauza batekin, bestearekin, bai. Eta gauza horiek euskeraz egiten dituzu? Nik bai, nik zorionez, nik beira, duela urte batzur arte, unibertsitatean amaitzear nintzelarik, justu baietz, 2014 edo inguru horretan, erabaki bat hartu nuen. Eta esan nuen, nire bizitzaren 80% espainolez da, eta 100 pixka gehiago euskeraz. Niko ni buelta eman behar diot. Eta orai bizi gehien egiten dute euskaraz, eta alduten gutiena espainolez. Interesgarri, eta nola eman zen nuen pausu hori edo? Adibidez, euskaraz egiten lagunekin euskaraz egiten, naiz eta haiek gaztelaniaz erantzun, nik egiten nien euskaraz, eta azkenean sortzen da ohitura elkarrekin euskaraz egiten, oso zaila da, Zaila, eske niri ere... Ohitura daukazunean norbaitekin beti erderaz egiten, kostatzen da pila bat. Adibidez, nire mutila da Lizarragakoa, sakanakoa. Eta dauka euskara, sakanako euskara, baina gazteleraz egiten dugu. Eta horrekin daukat kriston pena, porque berak badaki euskarak oso ondo daki, eta ohitura, zera da, harreman bat egiten duzunean hizkuntza batean, gero aldatzea,
egin daiteke, baina oso zaila. Nik ulertzen zaitut, nik etxean bagara laua nahi. Eta laurak bagara euskaldunak, betidanik, eta orai gainera haiek Elizondon bizi dire, beraz, bizi gehien naitute euskaraz. Baina gurasoak ez dira euskaldunak, ez dute euskara egiten, orduan guk etxean beti erderaz egin dugu. Eta... Osa, zure gurasoak, amak eta aitak ez dute... Ez, orai ikasten ari dira, orai ara bueltatu direla, hasi dira lanean, baina... Orduan, nik anaiekin beti erderaz egiten dut. Baina, punturaino, naia eta bere bikotearekin egon, eta batekin erderaz, eta bestearekin euskaraz, esaldi berberean, eta... Hori, bi elkarrizketa, elkarrizketa berbera bi hizkuntzatan momentu berean. Eta batzutan asaratzen naiz nire buruarekin. Bai, ni ere. Musika denetarik. Nire familia musikaria da, eta pila gustatzen zait edozein musika. Jotzen nuen, aspaldi ez duela jotzen, aspaldi diot duela 10 urte edo. Txirula jotzen nuen. Musika eskolan egon nintzen, txirula ikasten. Bai, oso gustuko dut, baina ez dut denborarik. Azken liburua irakurri nuen, Los pilares de la tierra, erderaz, hori bai. Kirolean, gehiago iaritu beharko nintzateke, baina bai, asko gustatzen zait igeri egitea. Bidaiatzea bai, baina ez dut denborarik ez da ere. Orain, igual udan edo denbora badut, bai, baina bai, asko gustatzen zait, beti. Azken bila daia joan nintzen Kadizera. Eta zut, sabedontza egiten duzu euskeraz edo erderaz? Ez, erderaz. Eta hori uste dut denak euskalduna garela ere. Dantza, beste dantza, euskera eta erdera tartekatzen goaz. Hori bai, porque badaude euskeraz ez dakiten batzuk, baina, bai, hitz egin euskeraz. Osea, zentzu horretan, eta gero nik ere, eta nik kuriositate daukat, eta txip hori nola etorri zitzaizun edo, ez dakit? Pues, begira, niri txipa bi gauzekin aldatu zitzaidan. Batetik, nola dantzari eta dantza irakaslea nahi zen, batzutan eskas ikusten nuen ere burua irakasteko momentuan musika nolako sobera ongi ulertzen edo egitura ritmikoak eta bar. Eta orduan hasi nintzen musika oso maila txikian ikasten eta horren ondorioz txistoia jotzen nire ikasi nuen. Eta gero esan nuen, nik dantza berez, osea, euskeraz egiten dut dantza, euskeraz kantatzen dut. Euskaraz bizi naiz eguneko nire bizitzaren portzentaiek handena, eta euskara ez dut baliatzen. Hori ez dago ongi. Euskara baldin bada nire bizitzaren hizkuntza nagusia, hola behar du izan. Eta kostatu zitzaidan, lan handia izan da. Eta gero, nire laguna kanpotarra zen eta ingelesez eramaten nuen harremana berarekin, eta orduan askotan kostatzen da melange guzti hori edo sortzen den batiburrillo hori, batez ere hemen euskeraz egiten duzun jendearekin, ez dakit, bada zera komplikatua. Bai. Ni egon nintzen, gogoratu dut egon nintzen Erasmusen Italian, Bolognan, urte bat. Eta baita ere gertatzen zaidan hori, egun batean igual hitz egiten duela 5 hizkuntza. Amarekin euskeraz, telefonoz edo, beste batzuekin erderaz, beste batzuekin italieraz. Eta azkenean egiten duzu hor, kriston lio bat, eta esaten duzu, eta bai, zaila. Hala ere gauza ederra da, nik hizkuntzak izugarri maite ditut. Eta orduan, horretan gauza askotan frikia naiz, dantzan batez ere, baina hizkuntzekin ere bai. Eta orduan, gutxinaka, ez dakit nola, baina suposatzen dut, esposizio handia izan dudalako hizkuntza hori ere, baina erderaz ari naizenean erderaz pentsatzen dudan bezala, euskeraz eta ingelesez berdin. Zeren askok egin izan baitugu, itzulpen bidez hitz egin, eta orduan, jartzen baldin badut txipa norbaitekin euskeraz egitekoa, naiz eta kostatu hasieran, behin hartzen baldin badudan ohitura bizpahiru egunetan, gero ez da horren beste kostatzen. Gero batzutan egia da, haserreak eta bronkak eta lako gauzak
ateratzen direla ateratzen zaizu... edozein beste hizkuntzatan, zaude batean eta bestera joaten da, orduan. Bai. Eta zera, zuk gurasoekin adibidez, ze hizkuntzatan egiten duzu? Nik amarekin euskeraz, osea, beti da nik, eta aitarekin erderaz. Eta aitak berez dena ulertzen du, osea, etxean, bueno, ni orain naiz gurasoekin bizi naiz baita ere lagun batekin. Baina hori, etxean gaudenean, aizpa amatani euskeraz eta aitak ulertzen du arazorik gabe. Eta hori, nik betidanik, amarekin euskeraz egin dut. Eta gainera nire amak dauka meritu handia, porque berak ez zekien euskeraz, euskaldun berria da ere, eta bueno, erabaki zuen bere alabei euskeraz hitz egitea eta beti horrela egitea. Eta orain nire amarekin erderaz hitz egitea, oso arraroa egingo litzaidake ere. Eta hori, nik bai egin dudana da, ni Gasteizen egon naiz ikasten, eta adibidez Gasteizeko lagun guztiekin euskeraz hasi nuen harremana, guztiekin. Horrela baita ere proposatu nuen, edo, bueno, horrela sortu zen, porque baita ere Donostikoak zeuden, eta Euskal Herri osokoak, eta orduan. Bai, nire gertatzutzea dena, ni hasi nintzen historia ikasten, naiz eta gero gizarte zientzietara pasatu nintzen, eta historia nik Gasteizen ikasi nahi nuen, baina lan aukera batzuengatik eta Iruñan geratu nintzen, hau da, Nafarroako Unibertsitatean, unibertsitate pribatuan, eta nire ingurune euskalduna bertan oso murriztua zen. Eta nik uste ikaskide bat, lehenengo urtean xiberotartxa bat zegoen klasean, bai, Erasmusean, Baionatik ona, eta gero beste euskaldun pare bat, baina oso gutxi. Eta orduan, elkartu ginen 3-4 lagun eta sortu genuen euskera, bersortu genuen, garai batean bazegoen euskera talde bat unibertsitatean, pixka bat harreman indar zerbait emateko hizkuntzari, baina oso zaila izan zen. Unibertsitatean bazeuden 400 edo 500 ikasle euskaldun, D ereduko ikasleak, asko Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak eta Arabarrak, eta oso jende gutxi hurbiltzen zen antolatzen genituen gauzetara. Oso jende gutxi, ez? 2 urte ibili ginen atope, nire unibertsitateko azken 2 urteak, eta ekitaldiak, ekimenak bera egin zuen oso modu fuertean. Osa, zer zen, talde bat euskeraz hitz egiteko edo? Ez, garai batean bat zegoen Abarrots taldea, eta Abarrots taldeak sortzen zituen hitzaldiak, jardunaldiak, ikastaroak eta lako gauzak euskeraren inguruan. Garai batean bat zegoelako eusko ikaskuntza diploma bat. Euskal katedraren gatik, bai. Eta orduan, katedrak bera egin zuen, eta katedrak bera egitearekin batera desagertu zen titulazio hori. Eta orduan, justo orai, duela urte batzuk hasi ziren berriz ere indarrean sartzen edo indarre ematen proiektu horri, eta guk sortu genuen Eki taldea, Euskal Kultura eta Hizkuntza taldea, Abarrotsen jariotik edanez, eta orduan saiatu ginen irratsaio batzuk egiten, oso zaila izan zen, ez beraiengatik, zeren irratiko zuzendaria euskalduna gaitzen, eta orduan nahi genit, erraztasun guztiak eman zizkigun, baina gu ez ginen gai izan ongi antolatzeko, eta orduan ekimen hori bertan bera. Ba, ez nekien hori zegoenik bai unibertsitatea. Dantza izango litzateken ere lehenengo frikismoa, afizio batez, ofizioa egin dudalako, eta ez dudalako bakarrik dantzatzen maila sozialean, baizik eta soldatari gabeko dantzari profesionala bai naiz, ez? Bekatu txikiren bat, izozkia izan daiteke, haundia. Galdera zaila, nik esanen nuke berdea, inon ez dagoen bezalakoa, udazkenean marroia eta laraina ez dagoen munduan ez dago bestelakorik, eta bestetik, ez dakit, badu xarma beresia niretako. Zer falta zaion? Mugimendu gehiago. Ni gazteago nintzelarik duela 10 urte, mugimendu itzela zegoen delako lur diskotekaren gatik, eta azken aldian herri nahiko apaldua ematen du. Niretako egun ederrak haunitz dire, adibidez Baztandarren biltzarra edo Elizondoko feriak, baina nire ustez udan edozein egunetan izango litzatekeela
ederra ikustea. Eguraldi hona tokatzen bat zaizu, klaro, ez sobera bero, ezea baita, eta azkenean sufritzen da bertako beroa, ez? Baina mendira jateko, xorroxinera jateko, eta holako gauzak edozein momentutan egiten aldira. Bai, hori nik esaten izuna, Gasteizko lagunekin beti euskeraz, eta orain erderaz haiekin hitz egitea ere oso arraroa. Orduan hori, zera da nik uste dudala, harremana hasiera batetik euskeraz egiten baduzu, hori, ja gero aldatzea, edo erderaz egiten baduzu, gero aldatzea ere oso zaila. Baina saiatu behar da, eta bai, ni ere noizbenka saiatzen naiz, baina eske oso ohitura txarra dago. Nire kuadrillan adibidez, nire lagunen artean, bai. Bai, gurean ere, gurean hemengo kuadrien adibidez 7 lagun gara, eta garai batean batxillerretik atera eta hor 2-3 urtez eusten genion, batez ere 2-3, baina azken aldian geroz eta gehiago hegoaldera jotzen dugu, eta ni amorratzen nago horrek. Bai. Saiatzen naiz, eta beste lagun pare bat ere saiatzen dira, baina hala ere segidan joaten zaigu beste aldera. Eta pena da, zeren Iruñean geroz eta gehiago entzuten da euskera, eta horren parte izan arren lagun artean somatzea, ez dela horren beste egiten, tristura handia da. Hala ere, hori, Iruñean pasada bada, duela 3-4 urte, etzen euskerik entzuten kalean, eta orain ikusten dituzu familiak, eta aurrekin euskeraz, eta jendeak kalean euskeraz. Ni adibidez hori, Iturraman ematen dudala klase, esaten duzu, Iturraman, nik ez duen espero euskera kaletik entzutea Iturrama bezalako auzo batean. Ezak izargatik, igual prejuizio, baina Iturraman eta haizu, ume pila bat, eta gurasoak ume hizketan ere. Horai gertatzen ari dena da, lehen zegoen hizkuntza hutsune hori, D ereduko ikaslea haunitz, igual, eskolatik atra eta erderaz. Baina gero konturatzen dira, nik orai seme alaba izanik, igual oparitu behar dienik jasudan oparirik ederrenetako bat, badela euskera, ez? Adibidez, zuk hori zorte izan duzu etxean ikasi duzulako. Nik herrian lagunekin eta baina bertzenaz eskolan. Eta ez dakit, arras ezberdina da, etxean egin izan duena, edo bakarrik ikastolan ikasten duena, ez? Bai, guztiz ezberdina. Claro, ni adibidez, txantrako nire lagunen artean, nire kuadrillan behintzat uste dut, ni naizela bakarra, ama euskaldunarekin. Claro, ni naiz bakarra eta beste neska bat uste dut. Eta, claro, gauza hori aldatzen da. Azken finean, zuk etxetik ikusten duzunean hizkuntza hori egunerokoan erabili dezakezula, arazo hori gabe, edo normalizatzen duzu edo, ez baina... Bai. Askotan, falta zaiguna da nire ustez, nire lagun artean eta nola ohitura dugun euskera erabilita ikasten, gero ateratzen garenean, askotan ez gara gai harreman sozial bat izateko euskeraz, ez dugula gure burua gai ikusten, sentitzen edo pentsatzen duguna esateko. Ez daizulako normala edo ez duzu normalizatzen, ikusi duzulako beti hori akademikoa bezala edo eskolarekin lotuta azkenean. Bai, justo nola lehen esaten zuten euskeraz ezin dela fisikaz edo kimikaz egin, eta euskeraz kimika irakasteko behar dituzu bi gauza jakin, kimika eta euskera. Baina, akaso orai egiten duguna da, kimika gehiegi ikasi euskeraz, eta ez harreman sozialak izaten, ez? Eta orduan, hor egoten alda, bidetxo bat edo zerbait ere reflexiorako, ez? Eta, nik hori somatzen dut. Nik nire ikasleekin euskeraz egiten dut gai baten inguruan, ulertzen dute dena. Eta bukatzen da klasea eta saiatzen zara elkarrizketa bat mantentzen, ez dago modurik. Eta esaldi asko erderaz, eta... Baina, ni egia esan harritzen nahi naiz, porque entzuten dut ere pasillotatik euskeraz, eta behintzat hori nire institutuan nire garaian gurean oso gutxi. Ez zen gertatzen. Gurean gutxi entzuten zen eta gutxi ginen, eta urteak gora egin ala geroz eta gutxiago. Nire harritzen nagoena da gauza bat, nik nola inglesez irakasten dudan gizarte, normalean, euskeraz egiten duzunean, ikasleak zerbait esan nahi baldin badu, eta ez badaki nola egiten du erderaz. Esan nahi dute, ez badaki, txiko, eta esaten dizu zerbait erderaz. Nik nola inglesez irakasten dudan, daukadan zortea da, ateratzen zaile lehenengo hizkuntza dela euskera, normalean.
Eta orduan, ez badute ingelesa baliatzen, gehienetan, kasik beti erabiltzen dute euskera. Orduan, esparru horretan eroso sentitzen naiz. Claro, hor sartzen da beste hizkuntza bat, orduan Bai, dantzatan aldiz, nola euskeraz den, askok egiten dutena da erderara jo. Eta orduan, hori arriskutsua da. Bai. Nik horretan zortea izan dut azkenean nire herriarekin, lagunekin, eta bestetik gure dantza taldean, gure dantza maisuak edo dantza zuzendariak autu bat egin zuen duela gutxi gora bera 10 urte, justo ni dantzan hasi eta hortik 2-3 urtera, 7 urte edo, duela 7 urte, eta izan zen dena entsaio guztiak euskeraz eramatea. Eta norbaitek izan ditugulako euskera itxikera egiten ez dutenak, haiek galdetzen zuten, azaltzen zitzaien erderaz, eta problemari gabe, eta haiek onartu zuten hasieratik, eta egia da, geroz eta gutxiago behar dutela laguntza hori, azkenean dena ulertzen duzulako, ez baldin bada hitzez, bada begiradaz, eta orduan pasada bada. Badugu lagun bat, euskera ikasten hasi zen duela urte pare bat, eta dantzen bidez ikasten ari da hainbertze, eta hori gauza polita da ikustea. Nola ez duen laguntzarik behar, geroz eta laguntza gutxiago behar duela, ez? Eta oso polita da. Bai, azkenean hori beti esaten dena. Hori euskera ezinezkoa dela eta ez posiblea da, euskaldun berri izan eta bizi bat euskaraz egin, porque adibidez nerama dut zentzu horretan ere dutzat bezala, porque azkenean neramak 20 edo 25 urtekin ikasi zuen euskeraz, eta orain irakaslea da de ereduan, eta alabei euskaraz egin die, eta gurekin euskaraz egiten du, beti, eta bizitza euskaldun... Nik horrekin aurten flipatu nuen udan, estatu batuetan izan nintzen, eta bertan Buffalon, Wyomingen ezagutu genuen pertsonaia bat, pertsonaia delako. Eta tipo hau, etorri zen Santiago bidea egitera, eta pasatu zelarik Euskal Herritik, Euskal Herria ezagutzen zuen, eta euskal musika eta gauza guzti horiek ezagutzen zituen, berak trikia eta jotzen du. Bai, porque estatu batuetan badago... Eta Lazkaotik pasatzenean, enteratu zen Maizpide existitzen zela, hau da, euskera barnetegia, 5 hilabete eman zituen bertan, eta arai euskaltzaindia bezalakoa da, osea, ikasten ditu arau guztiak. Bai, esaten duzu, adibidez, elkarrizketa batean, porque hori ez baita hola. Zeren, tiriririri, edo, delako. Etzazula, porque esan, eta beti zuzentzen, alde dillo, eta... Osea, baki euskeraz eta primeran, eta jotzen du trikia, hemengo urteak trikia jotzen darama, baina, osea, da makina bat, artista hutsa. Eta euskeraz kantatzen du, eta baditu euskal musika taldeak. Zer lazarra edo, osea, ze adinarekin egin zuen Lazkaoko... Ez dakit, baina ez duela sobera, izan ditu 50 urte inguru igual pixka gehiago, eta hizkuntzak maite ditu, baitz egiten du portugesa ere bai, eta frantsesa ere bai, eta salsero hutsa da. Baina, jode. Bai, eta ikaragarria da, bai. Eta, han ere ezagutu nituen beste batzuk, sortu, hemengo emigranteak araioan, eta seme-alabei zer hitz egin zieten edo erakutsi euskera. Eta orduan, eskolara sartu 5-6 urterekin, ingelesez jakin gabe. Gurasoek ere etzekitelakoz. Eta orduan, oso infantzia gogorra, azkenean eskola batera sartzen zarenean hizkuntza jakin gabe, objektibo oso erraza zara, burlaketa jasotzeko. Eta orduan, ematen da hor, ekosistema ederra hizkuntzekin eta... Bai. Gero, ezakit, nik ezagutu nuen ere neska bat unibertsitatean, zen lagun bat duen laguna zen, eta zen Kordoba aldekoa edo, Extremadurakoa ezakit. Eta gure adinekoa. Osea, gure adinekoa zen, Gasteizera etorri zen ikastera, baita ere euskera asko gustatzen zitzaiolako, edo igual mutila zeukan hemengoa, edo nik ezakit, baina egiten zuen euskeraz ere, osea, euskaltzaindia bezala hori, osea, primeran, eta hori gure adinekoa, ez dela inoikoa ikustea, igual, horren gazte, ez, eta... Hemen Iruñan badira alako kasuak, nik ezagutu nuen hemen Iruñan karrikiriren munduan eta bazebilen pertsonai bat, nik nuen ideiarik nongoa zen ez, eta hitz egiten zuen euskara, perfecto, gainera askotan esaten dugu egia ez izan arren euskara batua oso artifiziala dela, baina klasetik ateratzen duzun momentuan
ja hartzen dituan hemengo gauzak, eta orduan ja ez da euskara batu artifizial hori ez. Eta orduan honek bazuen bere euskalki, hola, propioa, nola daiterrateko, eta behin, kalean berarekin izketan, bat batean, hombre, eta hasten da izketan espainolez, eta kadizkoa zen tipua. Euskeraz ez zeukan azenturik. Osea, ez zenekien zuk, bera... Ez, ideiarik ez, niretako zen Iruñeko tipo bat betikoa, eta batean, hasten da, batzi, porque zaki zer, eta hori, erderaz, baina hanbeko azentuarekin, eta nik flipatu nuen, hori euskeraz ez zuelako azenturik bat ere. Hori, R eta Z eta S indartxo horietatik, batean, hori, Z eta hitzak berendatzea. Ez da gauza kuriosak, euskera... Bai, azkenean hori, inmersioa lortzen duzunean, inguru polit batean txertatzen baldin bazaren, zorionekoak gu, horretan, nik bederen beti zorioneko daukan nire burua. Bai, nire guzti. Bizitu bizitza. Tabakoa. Bueno, pues filologia klasikoa ikasi dut, latina eta grekoa. Hori oso frikia. Uste dut. Bueno, jendeak hori esaten dit, baina gero ni ez naiz horren frikia, Osea, klasean nituen frikiak bidera mar. Osea, ni... Osea... A ber, nire auzoa da oso herrikoia esate baterako. Zeren, bai, bueno, nik dauka sensazioa herri baten modukoa dela. Giroa eta kaletizoa ez da agurtzen duzu jendea, ezagutzen duzu, ezakit, auzo, Iruñako beste auzoetan gertatuko da ere, baina sentsazio dut txantrean gehiago gertatzen dela, igual hor bizi naizelako, baina. Falta zaio igual, mendi pixka bat edo erreka, hola, herri gehiago, osea, herri esentzia gehiago izatea, zentzu horretan. Txantreatko jaietara joango nintzake, kalderetetara, zehazki, eta gero, ez dakit, Akelarre eta Bernara joan, bote bat hartzera. Bueno, tontamentean rato bat eman dugu hemen. Bai, egia esan, hor. Kaixo. Bueno, ikusten dut oso ongi modatzen zaretela, Bueno, saiatzen gara. Bai, primeran egon zarete, plazer bat izan da zuek entzutea. Gurea etortzea. Bueno, gainera, txantrean bizi zarete. Bai. Eta dantzasaleak zarete, orduan... Errazagorik ez dago. Hori da. Bueno, gustora, orduan. Eta euskaltzaleak, eta... Hori da. Eta gustatu zaizu bere herria, joateko moduan, edo bizitzera joateko moduan, edo Elizondora joango zinateke? Bai, noski. Askotan joan naiz eta berriz joango nintzateke. Ja, ezagutzen zenuen. Elizondo herria, bai. Eta zu txantrea, baita orduan ja, konbentzituta. Bai, ni konbentzituan nahi. Hori da. Bueno, eskerrik asko, baina agurtu baino lehen, oparitxo bat daukagu zuentzat. Ara? Etorri nirekin. Bueno, hemen duzue oparitxoa, hemen Peio, eta Peiok egindako oparitxoak, baditugu zuentzat. Julen? Mi esker. Ala! Teixa, hor, hemen. Egira, hola, ikusezala, etxean ikusezala. Oso politak, Bai, jode. Kriston oparia. Eskerrik asko Peio, eta zuei etortzagatik, eta, plazera handia izan da. Berdin. Zuek hemen izatea. Beraz, hurrengor arte, Bai. Eskerrik asko. Aio. Zuei gaurko saioa gustatu zaizue? Espero dut Elizondora eta Txantreara joateko gogoarekin geratu izana. Joan zaitezte, merezi dute. Hurrengo saioan beste 2 solaslagun eta beste 2 herri ezberdin ezagutuko ditugu. Ez galdu, Zuen zain egonen naiz hemen, Xaloa Telebistan, gure Euskal City saioan.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.